da, akordio heldu da, investidurarik izango ote da, laster batean erreferenduma, oinarrizko soldata, emakume eta gizonen arteko berdintasuna, munduko gosetearen amaiera, klima larrialdia, hau, tita batean moldatuta dago, Jaun Andreok. Eta akaso bat baina gehiagori ezaguna egingo ote zaio, Gabon hasteko eta behin, ahaztu aurretik. Eskerrik asko beste behin ere hemen izateagatik, Antenatik albistegi azido jator, gertuko fidagarri honetan. Ikusi duzue nola palestinarrak indarrez dagoeneko euren etxeetatik mugiarazi dituzten israeldarrek, akaso historian atzera eginda, desbanda, Extremadura aldean frankisten tiropean, edota akaso Gernikako onbardaketaren arira, eta gerra zibilaren gerturatzearekin Bilbo handidantza izandako exodo horiek, zenbat exodo ez da, akaso planeta historia aldatzeko garaiz ote gabiltza berriz ere gauza hauek ez errepikatzeko, tira, batzuk behintzat, oraindik sinesten dute. So tomorrow, crank up some rage and head out and confront injustice wherever it rears its ugly head. It's time to change the world, brothers and sisters, or at a bare minimum, to stir up a shitload of trouble. Rockaren gau handienean esan ditu hauek Rage Against the Machine talde estatubatuarreko bozeramaile edota ordezkari ezagunenak eta mezu zuzena gainera. Eta Palestinako egoerari aterabidea berehalako emateaz gainera, planetaren etorkizuna geure esku dagoela, horixe gogora ekarri digu. But she asked me to tell you this. History, like music, is not something that happens. It's something you make. Thank you very much. Askotan ez baita beharrezkoa ordezkari politiko edota erakunde handietako ez dakit islari izatea, izan ere musika bera, errebeldea eta protesta musika baldin bada, horrek ere eraldatzeko atea zabaltzen diguna. Eta eraldaketarako ez dakigu, baina azterketarako, analisirako erreguka bagoaz Madrid aldera, Nahua Alba. Favorez, mesedez, erreguka. Baduzu datarik, kazetaritza ofizioa alde batera uzteko zorian gabiltza, akordioa badirudi heldu dela, erbestetik gainera, azegoera insolitoa bizitzen ari garena, Madrilen egoera nahiko nahaspilatxua, itxuraz behintzat, Sánchez presidente izango ote da edo presidente izaten jarraituko ote duala. Ezagit, Estatu Batuetako Kapitolioko antzerako irudiren bat ikusi genezake? Ez gara aspertuko ez dirudienez, datorren astean bilakatuko da berriro presidente Sánchez, eta dirudienez ere nahiko astebukaera mugitua izango dugu Madrilen eta datorren astean ere ez gara aspertuko. Argi dago, eskuinak instituzioak beraienak direla ulertzen duela bakarrik eta boterea demokratikoki lortzen ez zutenean, alera guztiak egiten dituzte botere hori berreskuratzeko. Aste honetan Aznarrek esan zuenak oso argi utzi zuen egin dezakeanak egin dezala, eta horretarako botere judiziala erabili dezakete, Europara jo edo kaleko protestak zilegiak direna, noski
zilegia da gobernuaren aurkako protesta egitea, zilegia ez dena da proklama arrazistak edo homofoboak botatzea edo arlo frankistako banderak eramatea. Hor dago arazoa, badirudi eskuinak pentsatzen duela instituzioak estatua bere monopolioa direla, eta ez da egia. Horre gainera, gaurko portaden artean hainbat kontzeptu elkar nahasirik ikusi ditugu, hedabide Espainiarrak ikusten hasita, batzuk bereziki amnistiari ematen diote lehentasuna, beste batzuk aldiz inbestiduraren bideragarritasunari. Deigarri izegu edonola ere, Voxek baliatu omen duen elkarte ez sortu bat. Revuelta bezalako kontzeptua ikusi gulako deitzaileen artean, egun hauetan, badakizuen Madrilen izugarrizko festa izan dela, Alderdi Sozialistaren egoitzaren inguru mari horretan, Revuelta izeneko plataforma izan da deitzailea ofizialki, baina arakatzen hasita, kazetariek diote, ez dagoela inon inskribatuta eta elkarte fantasmak ari direla erabiltzen, azken batean Vox aipatu da, baina ez dakit ni Alderdi Popularra ez da bilen oso urrun. Alderdi Popularrak arazo larria dauka momentu honetan, aukeratu egin behar duelako, edo orain daukan jarrera basati hortan jarraitu polarizazioa sustatuz oso larria dena etorkizunari begira, edo oposizioan kokatu galdu dutela onartu eta oposizio arduratsua egin. Demokrazia batean oposizio egitea ezinbestekoa da, baina momentu honetan ez daukate batere argi nun kokatzen diren. Nik Voxengan, noski inork ez du ezer espero, baina Alderdi Popularrak arazo larriak izango ditu jarrera hortan jarraitzen badu. Bereziki oso legealdi interesgarri bat etorriko delako, oso politikoa izango dena, lortu den akordio honekin onartzen da gatazka politikoak politikoki konpondu egin behar direla, eta bide hori jarraituko dela, eta oso anitza izango denez parlamentuak eta akordioak etengabe behar izango direnez, eztabaida anitz ikusiko ditugu, eta gai berri asko mahaigaineratuko dira. Nire ustez, eskuineko alderdiek ere hori aprobetxatu beharko dute, eztabaidaren parte izateko, baina dirudi ez dutela inungo borondaterik hori egiteko, eta polarizazioa eta bloken logika sustatuz jarraituko dutela. Akaso joko demokratikoan batzuk etekin gutxi atera dezaketelako, deigarria egin zaigu Alderdi Popularrak baita Hego Euskal Herrian ere zenolako adierazpenak egin dituen, baina goazen kapituluz, egia da, inbestidura atariko honetan Eusko Alderdi Jeltzalearen babesa beharrezkoa izango duela Alderdi Sozialistak, baote du Eusko Alderdi Jeltzaleak orain tarterik uko egiteko, izkin egiteko, bai edo ez dakigu, ataka zailean daudela esan genezake jeltzaleak kasu honetan, egunotan ikusi dugu, Josu Jon bezalako ex Alderdi Jeltzaleko kide, baina oso enpresa garrantzitsuen buru, inbertsioak atzera botatzen hasiak direnak, aukera bat egin beharroko ote dute Eusko Alderdi Jeltzaleko ordezkariek, Madrilgo inbestidura bideragarri egin eta Hego Euskal Herrian ere gobernatzen segi, ala ez dakit, Alderdi Popularrarekin, fortuna handien zergarekin, egunotan edonola ere Bizkaian esate baterako, Aldundia eta Alderdi Popularrek ordezkariak nahiko lagun ikusi ditugu. Eske AJ oso egoera deserosoan dago. Orain arte, azkenengo legealdi arte, bazirudien euskal aktore bakarra zela estatu mailan, gobernuarekin adostasunetara iristen zena, berdin zitzaion zen gobernurekin, ze Aznarrekin adibidez edo Rajoyrekin ere oso eroso egiten burutzen zituzten itunak, baina claro, momentu honetan ez dago alternatibarik. PP-ren kide favoritua Vox delako, hauteskundeak gertu daudelako, eta EAJak ezin du bestelako itunik lortu. Sánchez da aukera bakarra. Eta gainera EH Bildu sartu da jokoan baita, eta espazio politikoaren inguruko leian sartu da ere, eta orain EAJak bere burua birkokatu egin behar du espazio horretan, eta nahiko deseroso ikusten ari gara nola dagoen. Azoa da, azkenean, badirudi Sánchezen gobernuaren alde egiten duten alderdi guztiek aurrerakoiak direla edo ezkertiarrak, eta ez da egia. EAJ eskuineko alderdi bat da eta ekonomikoki neoliberala. Baina ez daukanez alternatibarik
aurrerakoien zaku hortan sartu behar izan da. Baina nire ustez oso egoera deserosoan eta etengabe ikusiko dugu legealdi honetan EAJ alde batetik EH Bildurekin lehian, ze orain bi euskal agenda izango dira kongresuan eta gobernuarekin negoziatzen, eta bestetik ideologikoki bere espazio naturala ez delako ezkerrarena. Zentzu horretan, talka bat irudikatzen ahalegintzen ari dira. Andoni Ortuzarrek azken orduotan egurra eman dio Javier de Andresi, ezagutzen ez duzu nontzako. Geure Ayuso izan daitekeena, ze ene bada, ez da ez, atzean geratu egunotan ikusi dugun ikuskizunen aurrean. En España está habiendo una reacción que yo tengo que calificar de muy sana porque le están mermando su libertad. Andoni Ortuzarren txioa duzue hori, baina Instagramen ere mezu berbera jaurti dio, eta Eusko Alderdi Jeltzalearen plataforma sozialetan gainera halako bideo manipulatu batzuk ere ikusi ditugu, manipulatu esan nahi dugu editatuak, nolabait ere agerian utziaz frankistak ere berriz ere ate joka ditugula, ez da ez txantxetarako kontua izan egia esan da egun hauetan ikusi duguna, eta inbestidura gauzatu bitarte oraindik ere ikus ditzakegunak. Ondo baderitzuzu, Nagua, egunotako kontuak berreskuratuko ditugu, eta Javier de Andresek esandakoak hitzez hitz gertatutakoa nolabait ulertzeko ariketa batean. En España está habiendo una reacción que yo tengo que calificar de muy sana porque le están mermando su libertad. ¡Vote, vote, vote, separata, que no vote! Deigarria baita, askatasuna murriztu, berez, Kataluniarrek esan dezakete murrizketa hori pairatu dutela, horti datorrela amnistiaren eskaera guzti hau, tira, zerraz eman dakioken kontuari buelta. Gehiago, de Andrés Jaura. Políticos queden al margen de la Administración de Justicia por conveniencias políticas, creo que es muy bueno que haya una reacción social. ¡Puigdemont a prisión! ¡Puigdemont a prisión! Deigarri egin zaigu Javier de Andresek zergatik egiten duen barre, gauza hauek esaterakoan, batez ere auzitegien kontua aipatzerakoan. Ez da izango Alderdi Popularrak nahikoa kristo daukala auzitegiekin, eta gainera lapurretagatik tira. Diru publikoa lapurtzea baina gauza itxusiagorik tira. Baina kokapen honetan azken hitz batzuk, mesedez. Lo que pasó ayer en Ferraz es una expresión popular, espontánea. ¡Viva Cristo Rey! ¡Viva! Espainia katolikoa, apostolikoa, gorria ez dena, kiskalitakoa, baina Madrilen ondo zentratuta. Nagua, halako adirazpenak, badirudi Ferrazen egun hauetan friki ugari bildu direla, baina agerian geratzen dena da, estrategia bat egon badagoela, eta Alderdi Popularreko buruzagiak horretan lerratu direla. Aznar entzun dugu bezalaxe, de Andrés jauna, Felipe González bera ere, entzun dugu egun hauetan hauteskundeak errepikatzeko eskatuaz. Zergatik daude hain urduri? Aldaketa garai baten atarian gaude benetan, neurri konkretu zehatzetaz haratago ate bat zabaldu daitekeelako, bai Katalunian, bai Euskal Herrian, etorkizuna pixkanaka pausuz pausu bada ere erabakitzen hasteko nolabait? Komikoa izango litzateke benetan beldurgarria ez balitz Madrilen dagoen ambientea momentu honetan. Esan bezala, protesta guztiz legitimoa da, kontua da, hauek ez direla protestak bakarrik, baizik eta proklama rasistak, homofoboak, matxistak eta frankistak entzun ditugula, hori ez da bat ere sanoa demokrazia batean eta onartezina da. Eskuinari gertatzen zaiona momentu honetan, frustrazioa da. Ez dute ulertzen nola galdu dezaketen boterea eta ez dute hori onartzen, ez dute joko demokratikoa onartzen eta horrekin arazo larri bat dute bereziki Alderdi Popularra. Eta bereziki eman den akordioaren ondoren, Juntzen eta PSOEren arteko akordioak oso pauso simboliko eta kualitatiboa da. Alde batetik onartzen delako lurralde gatazka politikoa dela eta politikoki ebatzi beharko dela. Eta bestetik onartzen delako ere ezadostasunak existitu daitezkela. Estatu ez delako homogeneoa eta alderdi ezberdin asko daudelako eta
ezadostasun horiek adostu daitezkela, naiz eta iparra ezberdina izan, bidearen zati bat elkarrekin egin daitekelako. Eta, horrek eskainiko duena eta horren ondorio izango dena oso legealdi interesgarria izango da, benetan politikoa izango delako. Eta badirudi eskuinak ez duela joko hortan parte hartu nahi, eta gertatuko dena da jokoz kanpo geratuko dela legealdian zehar. Jokoz kanpo geratu ezkero, alakoetan, zirrikiturik ezean arriskutsu ere bilakatzen da. Partaide hori ikusiko dugu, zer nola datozkigun kontuak. Sare sozialetan jarraipena dezentekoa da, mota askotarikoa, egun hauetan Iker Jimenez bere ikusi dugu, ez dakit, gertakizun paranormalak izango bailiran, Ferrazen alako konexioak egiten. Gaur baina bestelako podcast bati egingo diogu tarte. Hobeak izango gara guzti honetatik edo ataka honetatik aterata, saldremos mejores, jatorrizko izena. Nagoa, badakit zeuk ere ezagutzen dituzula, gehienok ezagutzen ditugu, baina aizue, gauza ederra da, alako emakume ahaldunduak, ez dakit, alako mezu aurrerakoi, eta ez dakit, gauzak hobetzeko helburuz, alako askatasunarekin jaurtitzen ikusten dituzunen? Para brindar. Mira, ahí la... A ver. Nahua, ekarri ditugu arrazoi bategatik, eta izan da, besteak beste, podcastaren aurrerapena egin dutenen izan delako, gobernua osatu aurretik iritsiko zitzaiela euren hanka artifiziala, gidarietako baten hanka artifiziala, gaixotasun baten arira, beharra baduelako. Makarra da honek baina zerikusia du eta politikaz asko hitz egiten dute modu ezoiko batean. Es una prótesis para amputación transtibial, como la mía, de un plasticucho... Siempre trans algo, Nerea? Siempre... Nahua, alako podcastek arrakasta dute eta akaso belaunaldi berriek ere ohitura hartua dute, ezagite informazioa, baina analisirako tartea honela garatzeko. Eta Azze garrantzitsua den farra egitea eta txisteak botatzea eta humorea erabiltzea tresna bezala ez bakarrik politika egiteko, informatzeko edo dolu bat kudeatzeko. Gainera, aspalditik izan da bazirudien humorea gizonezkoen zerbait zela eta komikoak gizonezkoak zirela bakarrik eta, orain duela hartu batzuk emakumeak estenatokira igo ziren eta humorea egiten ere hasi ziren, agian pixkat, ez berdina dena, baina botere handikoa ere oso polita da holakoak ikustea eta benetan inpaktu handia dauka humorearen bitartez egiten den informazioa eta politika. Emakumezkoek ekoitzia gainera, kasu honetan bezalaxe, errealizazioan ere ditugun lankide gainera eskatuko diogu pixka bat gehiago erakusteko gogoko ditugu gainera benetan. Es una cosa como un poco hecha en casa con la amputación, ¿no? Tira, edo nola ere, humore dosi aktual hauek ekarrita, azken txampan sartuta. Nahua, zakit zurekin bat egiten dugun bakoitzean, badirudi investidura erortzear dela, hori bakarrik ez, eta Errealaren partidoa inguruan tokatzen zaigu, egia da bart gaueko emaitza ona izan dela, baina giroa nahiko aldrebesa, ikusitzagun irudi hauek. Qué vergüenza. Hostia, Eta bengala kanu eta barruan, tira, ez da ez polemikarik falta izan, ertzaintzaren egitekoa ere ze puntutaraino egin den ondo, zein puntutaraino gaizki, sare sozialetan ikusi dugu, kasu honetan Lander Iruini nola erantzuten zioten batzuk, egiten dutenean egiten dutelako, egiten ez dutenean ez dutelako egiten. Egun hauetan poliziaren jarduna mahai gainean dugu berriz ere, ez dakit, empatia eragin digu, baita une batzuetan ere, ez dakit, istiluen aurkako brigada berezi hauek nor gidatzen dituen eta zer demontra gertatzen den alakoetan, ze desastre bat bestaren atzetik ikusten ari gara, Madrilen izan dena, baina atzokoa, nuetakoa, jasan txunditzekoa izan da. Atzokoa aztertu egin beharko da, jakin beharko du zer gertatu zen zehazki, baina nire ustez segurtasunaren enfoke hori eta eztabaidak segurtasunaren inguruan
zentratzen direnean fokoa ere galdu egiten dugu. Futbola oso garrantzitsua da gizarte mailan, eragin kultural eta sozial handia duelako, eta baita komunidadea sortzeko tresna polita delako. Eta futbola eta bortizkeria nahastu egiten direnean, lotu egiten direnean, nire ustez enfoke sozial eta kultural batetik heldu behar zaio horri, eta ikuspuntu feminista batetik ere, zen nire ustez hor badago maskulinidadearen kudeak eta nahiko toksikoa eta txarra. Egin behar dena da hezkuntzaren ikuspuntutik honi heldu, ez bakarrik eskolari dagokionez, baizik eta maila sozial batean, eta bestelako errolak sustatu, futbolarekin loturiko bestelako jarrerak eta errolak sustatu hortik dator irten bidean ustez. Antzemango zenuten eskidetzan psikologian aditua dela gure nagua, azken bi galdera. Beraz, estadioetan, zelai gainean bakarrik ez, estadioetan emakume gehiago, ezta? Hori batetik, eta bukatzeko orduan zer, investidurarekin zer, segun markatuko dugu horriz, desesperatzen hasia gara. Datorren asteazkenean, nire ustez, nire porra da, Sánchez presidente izango dela. Alaxe ba, asteazkena, Sánchez presidente izango ote da, munduaren akabera, nago alba, ate joka izango gaituzu, guztionen berri ematen segituko dugu. Eskerrik asko, gabon pasa. Eskerrik asko. Eta ez, aurtengoan ere, kolpez kolpetarrok ez dugu etortzari jaso, pena bada, ze hainbeste tokitan sariak jaso eta gero, kasu honetan ere, genuela aukera tira, ez da izango, baina pozarren noski baietz, saio honetan kolaboratzaile dugun gure Petxa, Iñaki Petxarroman saritu dutelako bart, eta baita Martxelo Otamendi bera ere, gogoan izango duzue, bere ibilbidea zein den, eta aste honetan gainera, hemen izango dugu, kolaboratzaile, analisian fin eta zorrotz, eta baita kazetaritzan ere. Tira, Iñaki Petxarroman ingurumen gaietan egindako lanagatik berezik aitortu dute, eta gogoan izan du berriak bakarrik ez, egunkariak ere aitzindaritza izan dutela gai klimatikoekin eta ingurumen gaiekin. Klima eta ekologia krisiaz horrenbeste lerroburu betetzen ez ziren garaian, berriak eta egunkariak orri asko idatzi zituzten gai hauen inguruan. Beraz, entrenatuta harrapatu gaitu egun munduak bizi duen ekologia krisiak. Eta eskerrak entrenatzen gaituen, zenbat kontu ez da Donostiako errauskailua bakarrik ez, Jaurlaritzaren ingurumen planak, azpiegiturak, haize erretoa erraldoi horiek, Gasteizti bakarrik ez, Madrildik kudeatzen direnak, zenbat gauza ikasi ditugun Petxari esker, eta ikasten segituko dugun. Eta Martxelo, zer esan? Nien nintzak gaur ezer izango kazetaritzan, zuekin ikasi ez. Bizitza luzea euskarazko kazetariari, placer bat izan da urte hauetan zuekin lanitea. Lo cierto y verdad es que hay un presidente... ¿me recuerda qué agencia lo emitió? No recuerdo. Porque he estado buscando el Telecinco. Bueno, pues no se preocupe. Turn down for what? Turn down for what? Kapela bat goroa, lume bat
Alaxe amaiera aldera heldu gara honezkero, badakizue aktualitatea bizi dijoa, baita geure saioa ere egunero hemen iluntzean, badakizue hemen izaten gaituzuela. Kolpez kolpe antenatik albistegi berezi honetan. Aizue, gaur kazetaritza sari ez itzin dizuegu, investidura, Nahualbak porra ere bete du, datorren asteazkenerako espero du. Sánchezen investidura hori badakizue, Euskal Herrian zenolako eragina izan dezaken investidura izango den, aro berri baten atarian egongo ote gara, zer gertatuko ote da aurrerantzean. Interesgarri dago aktualitatea eta guk gakoak emateko ahalegina egiten segituko dugu egunero. Baina kazetaritza sari buruz aritu garen horretan, interesgarria da emakume kazetariok ere irudiari dagokionean askotan zer pairatu behar izaten dugun. Izan ere, ez dugu ezer zor eta askotan irudiagatik epai larriak jasotzen ditugu, baita profesionalki ere. Gaur, mezu honekin esango dizugu agur, eta berriz aldera joango gara, taldea kaso ez ezaguna egingo zaizue, baina mezuak askorako balio du, eta kolaboratzaileak ere aski ezagunak, Itziarrituño azaltzen den bakoitzean badakizue, klik ugari datozela sare sozialetan, eta gehiago ere bai, beraz, gaur, emakumeon aldarrikapen honekin agur esango dizuegu, eta badakizu asteburuan hemen kolpez kolpeko lain talde osoa izango duzuela, eta gonbidatu bereziak ere bai, ez utzik egin, Idurre Eskizabel Kontseiluko ordezkari idazkari nagusia izango dugulako, eta baita Martxelo Otamendi badakizue gainontzean, antenatikat, astelenean bueltan gabon pasa. Sakonak azal zuri zein beltzak